ardiak izango dira gaurko protagonistak, bai. Saldituzue balaka entzuten. Be... Ez dakit, ardi beltzak ala zuriak izango diren. Soinuagatik ezin da antzeman. Nik uste dut ardi beltzak direla, Bai, ziur nao, ardi beltzak dira. Kaixo lagunak, eguerdion eta Xabin Fernández. Ongetorri, zer moduz? Eskerrik asko, Joseba. Eskerrik asko hiri. Fuerte mateu. Gaur, noski baieti, bostekoa. Zezan bernian. Guani bi urte etorri zinean da, faba batzukin genitun, ez da? Bai, almejakin. Fabez con almejes, bai, goratzen ditut. Earki. Bueno, gaur beste zeuze prestatuko jau. Vale. Beste netorri goguakin. Ni bai, ni beti prest, ni launtzeko prest. Eta jateko ere bai. Bueno, hemen ibili ardila gora, ardila bera. Zuze, ardi beltza izan dakoa zea, oze? Ni ardi beltza izan dakoa, eta hoen nik epan naiz. Nik uste betirako izango naizela. Bai? Bai. Baina jarri etiketa hori, o nolatan? Bai, baina gustatzen zait, ja, Bai. Eta orduan ardi beltzetik ardi zurira ez aiz pasa bihar, o... Bueno, bate daki, baina prinsipioz ez da nere asmoa, ez ardi beltzakin gehatuko naiz. Horrekin gehatuko ez, Ai, ama. Ez que guantxe, primera plataforman, atea ezu, ardi beltza izeneko... Bai, saiotxo bat. Zeintu dira ardi beltzoiek? Ba, pixkat ni bezala ardi belt sentitu dianak. Ba, gauza bategatiko bestengatik, pixkat ezberdinak, lekuzkanpo sentitu dian jendea elkarrezketatu deu. Bueno, guantxe garatuko deu zertan ibilidan, ze jende ibilidan, eta elkarrekin ingo deuna da, ardilla ez. Txekor, xerra eharrak, ikusiko zuen tomate saltza, eta perretxiko bat edukin. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Xabin, garatuko izuet errezetakin nundik noa ibiliko gean. Ingoitugu errusiar xerra txikitxo batzuk, atiakin beteta eta saltsa bat tomate duna. Gio perretxiku lagungarri. Eta hoiteko, zerrekin hasiko gea? Ingo duna da, tipulina eta baratzuria sartaian goxatu. Behin ondo gorrituta da honian, aragira botako deu, berdina ingo deu hemen hogin mamilakin, esnetan jarriko deu, gero soberandakan esniak enduko jau, eta bertan sartuko deu, hemen arrautza askau, bakizu arrautza botatzen zaiola bai beti almondiga eta hamburguesa eta ondo itxasteko. Eta ingo deuna berezila atiakin barruan. Nola ingo deu? Ba, pusketa bat hartu, ate xerra bat moztu, barrun sartu, beste pusketa, zanpatu, ederki itxi, eta hoi pasako deu. Irina, arrautza, hogi xetutikan, prejituko deu, eta tomate saltzan sartuko deu. Tomate saltzan zein deu? Hemen dakau tipulina eta batzuriare bai, goxatuko deu sartaian, tomatia raiatuta botako deu, goxatzen jarraituko deu, oregano pixkatekin bukatu, eta hoixe izango da tomatia. Gatzan puntua jarriko jau, eta listo. Eta hemen txere bai, tipulina goxatuko deu, baratzuriakin, eta hori ondo da honian, perretxikuak moztu, bertan salteatu, eta lagungarri jarriko ditugu platerian. Kiston itxura. Itxura. Bai, itxura bai bintza. Gaur txirla iketzeka, baina perretxikoare gauza hona dituk, Netzako zora garria. Ezin hobe. Bueno, lanian jarriko gea. Lanian jartzeko, ningo etena, hau, bai tipulina eta bai baratzuria zuritu eta xerratu. Eta hemen berdina inbiar deu bilakin. Vale? Honekin hasi. Vale? Nola postu behar dugu? Baitu, Hoi errezitek, Xabin. Aurrena, txortenak entzazio. Sustarra ere bai, vale? Eta behin hausek haunian, hola jartzea goiti bera, ite jaunek ebaki bat bota, eta lehen da biziko geruzak endu. Bagizuek, aurrenengo geruza pixkat fibratxu haua izatea eta kentzia komen izatea. Hau, organiko botako dugun txintzako, eta gainuntzeko txiki ingo jau, goxatzen jartzeko lapikoa, vale? Oso ondo. Bueno, kontai guk. Bai, En ardi beltza, primeran plataforman ikustea, zer ikusiko jendia berta jutea nian. Ba, pixkat jende diferentea, edo zerbaitegatik diferentea sentitu den jendea, ezta? Nik negonek esaten dut, lehen esaten izun bezala, ni beti izan naizela pixkat ardi beltza. Bai. Eta bueno, ba, konturatu nintzen,
enitzela bakarra mundu hontan, ezta? Asko gehala pixkat ardibeltzak sentitu gehanak noizbait, arrazoi ezberdinen Hori gatik. ondo ziok esatekena sentitu gaitu, porque izan etzeate, sentitu itezeate, nola ziak historia. A ber, ez dakit. Nik baditut arrazoi asko, Bida, azteko izenagatik. Nien, Xabi, nire Xabin. Bakizu bizi guztin, denai esplikatu behar izate hori, ene hori hauskatu beharra, hori ja pixkat ardibeltze izatea da. Pixka sentiaraz ez zaitu, edo, ni jaio nintzen, abendu 29 Joseba. Bai? Olentzerokin batea. Jope, da Bakizu horrek nire semian urteak izan ditu guantxe eta esan zizik, okerrena da, gabonetan zorionak itia. Bez? 24 horre egunean, Jende asko, kordea. izan behar du txarra, eta hola se kontatzen Jende asko semiak, esaten dit, zer aizki ez, ze un txarra eta, nik ez eta aukeratu egun hori. Beti esplikazioak eman behar. Baina ingo zizkien oparilla bikoitza egingo zizkien, ez da? Ez? Trampa dao. Txikitan bai, horrentzera tortzen zitzaian, baina gero ian, esan zu, baina naizen, horren etxetik pasako, ze honen ja opari bauzken. Gatxiz da, Omar. Bueno, arrazoi asko gatik, Joseba. Eta pixkat elkarrezketak hortik doaz, ez? Oso gauza ezberdinen gatik, baina nolabait, nire egoeran sentitu dianak, ez? Garren bat, gaixotasun baten gatik sentitu da momenturen baten ezberdina, edo ez dakit. Ezaugarri fisikoren bat daukalako, ez da? Julen adibidez, elkarrezketatutako bat, beak afroia dauka. Bai. Ie, polita, dotorea, baina, karo, berak esaten du, jendeak molestatu iten diola, kalera tezatzen danen, be aktorea da, eta guazeneko aktorea izan da ezaguna baita, eta basekia zein. kaletik dabilenen, jendea, ia ikutza juten zaiola, eta pixkat, orduan, bakoitzak bere arrazoiak ditu, baina denak gutxi gora bera ardi beltz. Ados, eta ardi beltzoien artian, zein da elkarrizketatu dizuzan? Boentxe esan dezun gaztia, zenba pasadia ja? Lau gazte. Lau gazte. Berezin ditugu bosaio, eta hori da, lau gazte elkarrizketatu, eta gero ingeana da denak hartalde baten ondoan fisikoki, benetako hartalde baten ondoan eseri, eta tertuli nahitu geha bostok batea. Orduan gero jain dugu talde tertulia modun edo. Vale. Eta lau elkarrizketatu horiek oso gazteak eta oso interesgarriak lauak, Ze oso testigantza diferentea dituzte ezberdinak euren artean ebai, eta merezi dute. 15 minutuko saioetxoak ia, Joseba, oso motxak. Hori galbetu nien, saioan zeta, galdera ja prestatu azkazu, gutxi gara galdera antzeko izaten dira bai batentzako eta bestiantzako, nola moldatzen jutezea? Hori historiaren arabera, oso historia diferentea dituzte, baina, gustora nago, ze beraiekin aurretik ere ona ez kafetxo bat hartu, beraiekin hitz egin, eta behin ja beraiekin ja hartu eman hori egin da gero erresagoa da, jakitean nundik nora jo, ze galdera mota egin, eta orduan pixkat alakarta egin ditugu elkarrezketak. Baina ongoak gaien bat jorratzen desuna beti esatezu, hau bai atea behar dula. Hori, hasierako galdera beti hori bai, denentzako antzekoa da. Zu zergatik zara ardibeltza, edo zergatik sentitu zara ardibeltza, ezta? Nire testigantza propiotik hasten naiz, nik aurreniko gonbidatuari esaten diat, bida, nire Xabin, enerekin, abenduaren 24an jaioa, ezkerra, homosexuala, seropositiboa, eta zu zergatik zara ardibeltza. Orduan, ni neretik hasten naiz, eta gero beraiek irekitzen dira. Eta nola gelditzituk iria botatzeo genian? Ja, ostra, txuntituta, honi baino ardibeltzoek, honi baino gutxio, nola gelditzituko? Karo, gure asmoare bai izan da, naturaltasunez da humore puntu batekin egitea, ez da, orduan. Parrez hartu dugu, ez? Bakarren bati esan diot, Mimiri adibidez esaten nion, nere zerrenda luzea da, baina Mimi zurea ere, ze Mimik ere gaixoak badu, hainbat ezaugarri ez, ezberdin sentiarazen dituena, hoien artean Asperger sindromea duela, adibidez. Bida, adibidez, Asperger sindromea, eta egite autistak, beti ezagutu izan ditugu inguruan, bida, nik ez neuken informazio askorik horren inguruan adibidez. Ez dudalako inoiz galdetu, enaiz ausartu. Eta Mimiri esker adibidez gauza asko ikasi ditut, ez? Orduan, iskatu da, helburua, Joseba, ez dakigun hortatik ikastea. Egia esan, adibidez Aspergerrena esan dezuna, jendiak gaixotasun bat bezala hartzen dut, eta izateko era bat, ez da? Bai, sindrome bat da, baina azkenen izaera bat da, eta bizitzeko modu bat da, ez? Eta, karo, maila ezberdina daude horren barruan, eta, ez dakit, Mimik adibidez asko erakutsi digu, lantalde guztiari asko ikasi dugu, berarekin, eta asko merezi duen testigantza da, bai. Asperger sindromea du, baina tipa artista da, bakarrizketak egiten ditu, zinegotzia da, kultur zinegotzia da, ez da gelditzen, liburu bat idatzi du, musikaria da, benetan aparta. Ona. Hor bi aipatu izkiak, beste bilak zein izan dira. Begira, bestetik daukagu, Joseba, nahiko fin dago edo fina? Oso ondo dialogziok hori. Hori honea botakoek, sartaira, nik ja energia emango ziot, eta berta bota, txirriki txarraka, olio txorrota txiki bat, eta hori tomatentzako goxatzen fungo geha. Vale, hor nahiko. Zu honekin moldatu harrapatzeko, behitu, hau emango jat. Honekin rist eta bota horrea. Hau botako izkio hemen organikoa, eta hola geho batzu jakin jarriko aiz. Nik eman dizut beste baratzu burua horrakauna, baina honekin nik nola lau bakarrik erabiliko dituten, hau jarriko jo, bale?
Bueno, eta Xabin, kontatu orduan, zein izan dira beste bi gonbidatuak? Zer lau topatu zinaten Begira, aipatu dizudan Aiulen, bere hilearen gatik hitz egin diguna, Mimi Asperger sindromeari buruz, eta gero daukagu Germán Urteaga. Uste dut Germán honea ere etorri, eta dagoela noizbait bera bertsolaria da, eta gizon transa da, eta bueno, bere transizioaz, eta berak pasatako guztiaz, ez egin digu, ez? Txiki-txikitatik nola bizi izan duen, eta gauza oso bitxiak gertatu zaizkio berari, eta bueno, berarekin egoteko gogoan nuen, ze gainera behasaindarra da, bizilaguna, eta lagunak ginen aurretik ere. Eta laugarrena, Yara Alonso. Yara Alonsok minbiziari buruz hitz egin dugu, bai ze gai gordina. Neska honek 21 urterekin jaso zuen diagnostikoa, orain 23 urte ditu, eta bueno, baita ere Inurri elkartearen bitartez ezagutu genuen, eta, bueno, aparta eta oso interesgarria baita ere, ze kuriosoa da, baina berak diagnostikoa jaso zuen, justu medikuntza ikasten ari zela, berak medikoa izan nahi du. Eta bueno, tokatu zaio hori ere, eta esaten du orain ez dela hainbesteko ardibeltza sentitzen, baina hori gertatu zitzaionean eta unibertsitate garaian bera kimioterapia jasotzen egotea eta guzti horrek pixkat diferente sentiara zituela. Baina bueno, oso modu positiboan kontatzen du eta oso modu naturalean eta benetan interesgarria baita ere. Hoiek dira, lau gazteak, denak oso gazteak. Oso interesgarria, orduan hori guain martxan dago, eta ja, beste baten bilazoaz, eta beste lau gonbidatu ongo da, o beste erabatea ingo duzu, o nola izango historia? Ez dakit, egia da, lehenengoak emitituta gero jende asko etorri dela, eta esan digula, ni ere ardi beltza naiz, eta kontrolatzen ez, kasi mundu guztia ardi beltza sentitu dela noizbait, baina oraindik ez dakigu azemuzko harrera duen, eta pixkanaka, izu, bigarren denboraldi bat egiteko aukera ematen baldin badigute, gu oso pozik. Bueno, eta guztionen helburua zein da? Ardi beltza ez sentiaraztea gaztetxue, bueno, normalen gazteak izaten dira gehiago, no? Bueno, denetik dago, egia da gure kasuan elkarrizketatuak gazteak izan direla. Baina ez, nik uste helburua dela horri buruz hitzeitea, naturaltasunez hartzea, eta igual onartzea baita ere, betirako izango garela ardi beltzak, eta ez dela ezer gertatzen ardi beltza izateagatik. Dudi gabe. Joseba, lau bat txurialeak zurituko ditut eta txikitu edo zen bat? Bai, venga, ni lagunduko da bi hauekin, eta txikituko ditut pita batian. Eta truko bat esango da, nik iteziotenea txortena hartzekoa moztu, eta moztu eta gero, golpetxo baten baten baiok, gio bakarrik askatzen dira. Bueno, hemen txe, behitu, Hemen da gau tipulina eta batzu ja, ingo deula gero, aragiakin naztu. Hemen da gau tipulare bai, martxan, bueno, berdinakin ningo ez, zeatik anosagai berdina dazka, eta hau da tomatiantzako. Eta ingo deuna da, hau, martxan dakaunez, lehen da biziko reportaia ikustea, jun. Tolosa, jungo baituk. Tolosa? Bai, zautzek Tolosa, ez da? Etxe ondon. Bertan, goi arategikoa daude gure zai, eta katxopo bikain bat indigue. Oazen ikuste. Kaixo Joseba, Guardion, ni Miguel naiz, ogietorri Tolosara, Tolosako bihotzea alde zarrera, eta bueno, oraintxe erakutsiko dizuet Alejandro Goiarategi berritua. Alejandro Goiarategin, hau nere aitona monek iriki zuten, oain dela ia 50 urte, bi urtetxo barru urte urrena izango du, 50 urte ingoitu arategiak, eta bueno, gaur egungo tendentzia berrin arira, aldameneko lokala sortatu zitzaigun utxazola eta erosteko aukera, ordu genuna izan da, arategi guztia bota, eraberritu, aldameneko lokala gehituz, eta indeuna da arategiai espazio handigo bat eman, beti ere bai gure filosofia jarraituz, produktu ona, gertukoa, eta eraberritze honekin sukalde txiki bat montatu dugu, eta orduan basia gaur egunen beste demanda daukean plater elaboratukiten, gure betiko linea utzi gabe, baina gauza berrik eta tendentzia berrita egokitzen. Eta bat aipatzearen edo arrakasta izugarria daukana izango zian etxenindako almondiga frijituk. Bueno, eta bain pixka gure historia zautzen duzuela, eta ni harakin bezala eta ez sukaldari, saiatuko nahi zuentzako elaborazio txiki bat iten. Katxopo bat elaboratuko daunez, lehenengo pausoa, xerrak beharko genituzke. Kasu hontan, tapa bat ateako deu, txekorran tapa bat, eta hoxe hortan jarriko ga, gero gure elaborazio iteko. Txeko izarrak izaten jarraitzen dute, entrekota, solomioa eta txuletak, bai behienak eta txekorranak, eta tarten idiare bai lantzen dugu. Hemen dauzkeu prest gure katxopoiteko barriten osagarrik,
eta bueno, hasiko gineke lehenengo xerra jarriko genuke, urdai azpiko gazta eta piperrez bete. Azkeneko 50 urteetan erabat aldatu da jenden erosteko ohiturak, leheno baserritar ugari izatezan, eta azkenen erosteko garaien bereiek izatute dana kiloka zijoala, ezta? Jarri xerra kiloa, jarri 2 kilo xerra. Eta gaur egun jende asko etortzena eta kiloka beharren gramoka eskatzen digu. Leheno pixka bat volumenen erostezala eta gaur egun volumena baino gehiago jendeak bilatzen duna da produktuaren kalitatea. Bigarren xerra jarriko genuke gainen liburu bat iteko, arrautzetatik pasa, ogirraiatutik, gu platerre elaboratuk iten hasi ginen, arategia oen dela 2 urte berritu baina pixka lehentxeo. Eta bueno, hasi ginen pixka, azkeneko pausoa eman gabeko plater elaboratuk iten, katxopoa adibidez. Eta bueno, gaur egune bai, plater erabat bukatuak prestatzen diteu, izango zala bakarrik berotu eta jateko prest, eta gero azkeneko pausoa geldituko zen plater ugari. Baina daude montatuta edo elaboratuta eta izaten da azkeneko ukitua etxen emateko. Eta guk naiz eta arategia normalean olaxe saldu, azkeneko pausoi eman gabe, gaur zuek probatzeko, azkeneko pausoa egingo deu, eta guazen sukaldea frijitzea katxopo hau. Enkarguz edo zer plater prestatzen dira, eta betire moldatzea jendean eskaera, eta guk dauzko gure iteko modua, baina batzuk osagaiak kendu edo osagaiak gehitzen dizkigute. Eta guk moldatzea bezeroa behar duen eskaeratara. Bueno, Joseba, mentxe daukezue gure katxopoa, eta badakizue mentxe itxuten izau Tolosan, Alejandro Goiarategin, gure plater prestatuekin eta betiko produktuekin. Izarra txuleta izanik. Eskerrik asko, beste bat arte, agur! Ona, Miguel, ama itxura horrek, eharra katxarrua hori indarra eman behar dik, eharra, eta gainea, urdai azpikoa ginda gaztakin barron, ezin hobe. Eta gainea jakutxiguk hasta tapa nola ateatzean. Bezarka da hondi bat eta jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu arazten gudenoi. Mil esker. Bueno, hemen txebetu, tipulina goxatuta dakau, ingo deuna da, iragatzi bertako koipe gateatzeko, zeatik barazki hauek aragiakin astu behar ditugu. Eta koipe horrekin askotan, gehiago kostatzean hasten. Eta ingo deuna da, erraz, Kusiko zue, hemen jarriko dugu iragazten, sartai baten gainean, zeatik hortikan ateatzen olioa bai gero prejitzeko, bali joula. Bueno, hau laxe, eta hau honea ateatzen jugunez. Eta zu, Xabi, lagunduko dazu tomate hori dana raiatzen. Raiatzeko, boltxo bat hartuko dugu, hemen dakau raia horia, hau hemen eskura jarrikoek, eta honekin ningoek, bale? Bale. Hau iten deuna da, betu, baserrikoa, izi gauza bebazik, ez da? Ni naiz kalekumea, baserria jondako kalekumea. Hola, erditik amoztu, nik normalen nola iteiat. Eta hemen, barrun jarri, eta azalakin gelditu arte. Oso ondo, behatzak utzi gabe. Behatzak utzi gabe, mesedez, noski. Bueno, irudia asko zaindu dezu zure proiektu hontan, ez da? Bai, egia esan, eta postik nago gaina emaitzarekin, Baina azkenen zerbait ezberdina erakuste aldea, ez? Gu gure ezberdintasunak erakuste nahi geha, eta betiko saio batetik pixkat aldendu nahi izan dugu, eta adibidez, aulkik, ez? Besaulki batzuk eraman ditugu elkarrezketatara, eta artile beltzezkoa dira. Orduan, gu esertzen geha aulki horietan, eta kasi ardi beltzak bihurtzen geha automatiko. Ja, ire larruan sentitzea izan. Hori da. Bai, eta gero musika eta irudia, eta edizioan ere zaindu nahi izan dugu, eta esate dizut oso pozik gaude, maitzarekin. Eta Xabin, hau dana, euk kudeatu dek hau dana, o nola, ose laguntzakin, osenekin nindezu hau dana? Bia, gogoratzen zea, hona etorri nitzela antzerki obrari buruz hitz egitea, oen dala denbora bat zure gana, kanpora sartzen antzerki obran, nik nire ardi beltze izaera hori erakusten dut antzerki obra hortan, eta esan dezakegu hortik etorri dela, ez? Programa hau, ez? Beste batzuik boza emateko aukera hori eman zidaten, eta esan genuen, guazen, ze jendeak badukaze kontatua. Eta pixkat hortik dator, eta neronek bultzatutako proiektua izan da, baina, karo, lantalde ona izan dute hor, atzekaldean. Aitor Ormaetxea egon da nirekin, gidoian eta zuzendaritzan, eta oso jende ona, eta lantalde txiki batekin, baina pozik gaude, eta aurrera atera dugu, Ona. Beto, hemen sartaia dakatena, erabili duna tipulina horiteko, hemen ere goxatzen jarriko ja, gure perretxikoen bai tipulina eta bai baratzulia lepareago. Eta hola, sartai berdinan, nola berdina indeun, balekoa gelditukoa. Eta hauten antolatzeko, geho, aukeraketa pertsonaiena eukindeke bai? Bai, taldean eta laguntza pixkatekin, baina neroni naiz beraiekin, beti esaten dut, WhatsApp taldea daukagu aurretik,
grabaketatan eta ondoren ere mantentzen dugu, ez? Orduan, bai, niretzako importantea da, ez? Elkarrizketatuarekin aurretik ere pixkat hartu eman bat eukitza, eta gaina olako gai eta zitzein behar degunen, ez? Pixkat konfiantza bat, edo pixkat behintzat ja beldurrik gabe joatea. Eta bai, nero nio naiz beraiekin hasieratik, 4 gaztetxo, ze primeranekoek ere gazteak nahi zituzten. Gure gazteak, Joseba, baina esan ziaten gazteak, baina ez zu bezalako. Gazteak benetakoak. Benetako gazteak ez gaztea sentitzen ganak. Joe, politia da, ez? Gazteak dira, baina heldutasuna handikoak, azkenen pasa dutenagatik edo, eta oso ondo hitz egiten dute, bai. Eta hortaz hitzeitia eta gai horiek ateatzia eta ez dik erresa izan behar, ez da? Ez da erresa. Zenbateko euneko eunetekina ateatzea diozu gonbidatu, batzutan alde batetik nahi zugun, eta igual eunetik 200 ateatzen diozu, zeatik igual gauza gehiago ateatzen dira. Ja, auskalo, baina ez dakizulako baitaren nondik nora joango dan, ez? Igual astentzea hemen ere gertatuko zaitu, igual asmo batekin astentzea, nei galdera bat iten diazu, baina nei burua juten zait, eta beste non baitetiken jarraitzen dut, ez? Orduan, batzutan ateratzen dira gauzak espero ez dituzunak, baina kasi aurretik pentsatzen zenituenak, baina interesgarriagoak izan daitezkenak. Eta gero bestalde, esatik zut, 15 minutuko saio laburrak dira, baina elkarrizketak luzeagoak izan dira. Orduan, oida, eta gero harrapatzen desuna, osea, editatuta dago, eta harrapatzen desue... Bai, pena emate du askotan, ez da? Asko. Luzatzea elkarrizketan, da gero gauzak kendo egin behar, eta primeranekoi esan behar haizu, eta negoziatzen bali madegu ordu beteko programa. Ez dago. Orduan, bai, hori da txarrena, nik uste, kendu beharra, ze askotan ez dakizu ze kendu. Dena da ona, dena interesgarria. Dena balekua, eta hor, bai, eta igual zuretzako ona dana bestiantzako ez, eta aldean zize batzutan, ez da? Hori bai. Gero egia da, beraien etxetara joan gehala, etxera. Guk besaulkiak hartu ditugu eta eraman ditugu, beraiek proposatutako lekura. Batekin egon gara bere baserrian, beste batekin egon gara gimnasioan, ze bera, fitnessa izan da kristona berarentzat, eta orduan, gimnasio batean, beste batekin, eskaparate baten barruan, erakusleio baten barruan Julenekin. Benetan? Bea objektu sentitzen da bere hileagatik eta jendeak ikutu egiten dio, esan gero, jarriko gara hemen, erakusleio batean Bilbo erdian, eta bertze gertatzen dan. Eta bai, politia da hori ere ez, leku diferente horiek ikustea, eta beraiek eroso dauden lekuetara joatea. Claro, behi eroso daudenean, azkenien elkarrizketa erosoago ateatzea, eta jendeak gehiago soltatzea, ez da? Bai, nik uste baietz. Claro, zuk errexago kezu, ze sukalde baten jendea entretenitu itegea ez, eta soltatu itegea igual ez. Baina, claro, jarrizai silla baten aurren, hor, geldi, eta kontagotu ez, aurreko horri, ez dakit, minbizian inguruan pentsatzen duzuna, o pasadezuna ez. Ulertzen dut ez da erresa. Ba ez da erresa, baizik gaina gauza horiek askotan, osea, laungiruan, familian, kosta itezaigu, kamera horrian guandik eta gehiago, ez da? Baina nik uste beharrezkoa dela, eta gazte batzuk itzeitea gaina guandik eta interesgarrigo. Ze, asko daukeo ikasteko, neoneko 28 urte ditut, eta gauza hauen inguruan, oain nahi ez ikasten, esango enezake, orduan, beti da interesgarria entzutea gaztetxo hauek esateko dutena. Arrazoi guzti dakak, bai. Bizitza hontan beti ikasten, eta nikan gaztia gaitu, baino asko zekau ikasteko, ez da? Bai, neoneke bai, Nik enbidia pasatzen dut, gazte hori entzun da, Ze iruditzen zait ni beraien adinakin, oain niken arrautza barruan, egola. Ja, egia esan gaur egune gauza hori bai garatu daude, eta bai txikitatikan gehiago erakusten zaie, o igual eskolan gehiago erakusten da, Ez dakit. Nik uste, beraien adinarekin, oain dela ia 20 urte, ardibeltzan nintzela, baina ezkutatu iten nuela, ez? Nere ardibeltz izaera hori. Eta gauza asko ez ditu dala egin, beldurragatik, hartaldetik kanpo geratzeagatik, eta guain nahi naiz, Joseba, azkeneko urtetan nahi naiz, lehen ausartu nintzen gauza horiek egiten. Eta pozik nago, horrekin. Hori ere bai igual esan behartzaile, igual denborak ere mateula hori, ez da? Zenean... Bai, baina pena da. Zen iguain batzutan esaten de, egingo nuke 20 urte atzera, eta egingo nuke... Beste erabatea goxatu, o igual beste zozerta egingo zenun, ez tezula egin balotzagatik, o agatik, o begatik. Mira, hemen telebizioan esango ditut, 38 urtekin hasi naiz dantzan. Dantza garaikidea, baleta, sekula egin ez detena. Oain dela 20 urte, oain dela 20 urteko Xabinek eluke egingo dantza hola eta kontatu gainea lasai asko baletean itzen eman dula. Eta orduan gainea, txegertatzea, ardibeltzazean ian beste geruza nahi dezula jarri askotan zure gainean, ez tezu nahi... Mira, ondoriotako bat izan da, eta hau Germaneko sondo azaltzen du, berak ezkutatzen zuela asko superbibentzia batik. Zadezun, superbibentzia. O lasaio egoteko, o belarrian pitituik esentzuteko alegia, ez da? Hori da, batzutan, eta gazte gainean, erabezaroan, instituto garaian, eta nahiago dezu pixkate pasa, ez? Hartaldean pasa, eta ez atentzio gehiagi deitu. Badazpada ere, superbibentzia esaten dudanean, ez da norretik jo egingo ditulako. Eragian, bai. Baina ez da erresa, eta nolabait, oitu egiten gara gauza horiek ezkutatzea. Eta ja, modu natural baten ezkutatzen goaz, eta, ja, helduagoa garenean, batzuk behintzaz, zorionez, ikasten dugu horri buelta ematen, ez?
Beti ikasten da huelta ematen, ikasten da eramaten, o ikasten da sufritzen, zer da ikasten dana zehazki? Lan egiten. Lan egiten. Lan egiten esan nahi dut ikasten, ez? Terapia, nire kasuan terapia behar izanezkoa da, lagunak, ingurua eta denbora, bai, denbora eta esperientzia. Eta terapia hori ze itezu, aholkatu, adibes, profesionalen gana jun, lagunekin konfiatu, ze terapia motak lagundu digiri? Niretzako terapia honena da gertuko jendearena, hori hala da, ez? Baina batzutan ez da erresa, ez denek ez daukagulako hori, zorte hori, edo ez dakit. Bagian hori ez delako nahikoa batzuen kasuan, ez? Nik pauso eman nuen, nik terapia profesionalean, edo atea jo nuen, eta berandu egin nuen agian, edo ez dakit, baina niri laguntzen dit. Eta ondoko jendea eta terapia profesionalaren arteko oreka hortan, hor nabil, ikasten. Ona. Eta Xabin, bueno, leheno antzeslana aipatuek. Bai. Jarraitzen degan antzeslanakin, edo... Bai? Bai, da honeko ja 2 urtetara goaz. Eta bai, oraindik ere intzata biok ari gara, virus hartuta plazaz plaza. Eta pozik gaude, oso pozik gaude, guain gutxiago egiten ditugu, baina ja... Gipuzkoa mailan, esango nuke, herri gehienek bisitatu ditugula, asko behintzat bai, eta erantzuna oso positiboa izan dela, eta gainera antzerki obrari esker nago hemen, gaur ere, ez, pixkat bai, kontatu pixkat mamia nundik handator antzerkiak ez dunak aurreko saioa ikusi. Claro, azkenean antzerki obra neri buruz hitz egiten dut, eta justu ardi beltza sentitzen naizela ere aipatzen dut nolabait, ez? Orduan, ni ireki naiz antzerki obra horrekin, eta gero konturatu naiz, esan dizuan moduan, jende askok bazuela baita ere zer kontatua, ez? Eta gogoan dut bereziki, nire lagun bat, beira, da berak dauka buru osasuneko arazo bat, baina sekula etzen nirekin ireki. Nik hitz egin nuen arte honi buruz, eta niri gertatzen zitean ari buruz, ez? Eta orduan bai ausartu zen da esan zian, nire honek ere une batean, antzerki obra inbarko dut, honi buruz ez da hitz egiten, eta batzuetan kontatzen dudanean, esaten diate erotuta nagoela, eta bar, eta... Esan nuen, gai honi buruz ere ez daukago informaziorik, eta honek ere merezi du. Zein nuan gaia? Hori buru osasuneko arazo bat, berak TLP-a dauka, beraz gazteleraz da trastorno límite de personalidad. Eta hori bat nik sekula entzun gabe neukan. Edo entzun bai, baina ez diozu arreta gehiagiri jartzen, ez? Ez dakit, nahiago dugu beste informazio bat bilatu interneten denbora libra daukagunean, normala da. Eta gero gertatzen zaigunean gertu, pues igual jartzen zara orduan informatzen. Hori botako jau ja. Venga, botako ju, eta hori de bai, azkenengo tomatia ingoek, eta gehoxio botako zu. Garra tomate saltzein berdeuna gautuan. Ona. Bueno, hau egin goituguna da, barroa bota. Ona, Xabin, ona. Gauza polita ja iziten, baliagarria, eta berduntantzako ezinbestekua. Bai, bagarren bat ilantzun bali mario. Soziedade honetan, danak eroso sentitu behar geha, motel. Posik ibiltzeko, ez da? Bai, motel. Ze garrantzitsua posik ibiltzea, eta holakoetan zaudenian, beti pixka eta oizkutua, bestia, eta hori danak geho gaina barruan gelditzea, ez da? Bai, hoi da. Eta esate izut, igual ez da gauza hundi batengatik, edo ez da bizitza guztian sentitu zehalako ezberdina, baina, dakit, momentu puntual baten, zerbait gertatu zaizuta momentu hortan sentitu zea hola, eta ez tezu ausardiarik izan kontatzeko, ez dakit. Bueno, launak, hemen Xabin ikustek ze makina eken, ez da gelditzen eitzeitia eta ez da gelditzen lehen lan aitia, Hemen gaitu txirrik etxarraka, tomatia murrizten utzi behar deu. Azkenekoa. Hemen perretxikuntzako tipula dakau martxan, eta indetena aragila, sartu gozgailuan zehatikan, beti iten deunian almondigantzako aragileak, o gaurkuan filete rusuantzako aragila, beti hortzetik pasatzen badeu, hor bota deun arrautza, bota deun aragila dena ostutzea eta gero erresago ematen dio forma. Hau bai, ehundoko itxura hartzen nahi da, hemen utzi berde goxatzen, eta ingo deuna da beste reportai bat ikustea jungo gea. Ikusiko zue, neuko lanakeak utziko izkue, baratzan zein bihardan, igaina bakak baratza ez da? Bai. Adibiliai, endanea gardenea goaz, eta beti ikastengu. Goazen area. Kaixo, Loli zein Argarate naiz, eta gaur Hondarribin gaude Endania Gardenen. Gaur zer egingo dugu? Udazkeneko lanak jorratuko ditugu. Udazkeneko negura aldera begira, gure baratzea, berritu egingo dugu. Lurrari ja buelta eman diogu, txukun-txukuna dakago lurra, eta, beira, hau da humusa edo ximaurra pixka bat botako diogu gure lurra ontzeko. Eta horren gainean hasiko gara, kasu hontan, beira, sartu behar ditugu aza batzuk, nola ez? Horrela, 4-5 bat behatzen distantzi hortan, bai?
atxikoria batzuk baita ere sartu behar ditut, pare bat, Bera, ze politia, ze goxo, beti lurra ona garbi-garbila eta ongarriakin, behar dute landaria, nola, kasu hontan poto batian egiten ari garen jardinera batian, lurra hori ona izan behar du. Erremolatxak, nik gustukoa ditut, pare bat sartu behar ditut baitare. Erremolatxa pare bat, beti hor, lau bat bihatzen distantzia hortan, sartuko ditugu. Hauek, bi baitare. Beraz, zerreixa? Zer gehiago? Modan dagonean kol kale. Nola ez? Kale pare bat baitare sartuko ditugu. Eta espinakak baitare, neguan orain sartzeko, espinaka pare bat hementxen. Eta hau ja betetzen ari da, Espinaka pare bat sartuko ditut. Eta bukatzeko azkenik, beste koliflora pare bat baitare, neguko politiak, hortxen, eta hementxen. Beraz politia, Orduan, hau izango da gure, neguko baratza hori. Kontatuko dizuet, adibidez, atxikoriak, guantxen ja egin direnian eta atera baldin bat ditugu, hemendik aste betera edo, begira, nik estalki bat jartzen diot. Orain ez, baino gero jakiteko. Estalki bat, zergatik, zertik horren barru-barruan egiten den eskarola hori gero xuri-xuri ateratzen da eta goxogua da. Orduan, euki kontutan, guantxen atera behar dugunean, olako estalki bat oso ona da baitari. Eta gero pixka bat aurrerago, beste baratzako lan bat izango da, nola ez, gure ilarrak eta babak sartuko ditugu baitare, baina hori pixka bat aurrerago. Orain, beste lan bat gehiago badakago egin beharra. Zer egingo dugu, usaidun belarrak, orain ja ozten hasi du gabak eta freskura dator. Orduan, zer egiten duten nik, ondatu baino lehen, hotzak ondatu baino lehen, begira nere sekretutxua kontatuko dizuet. Moztu eta perrejila bezala bildu besterikan gabe eta boltsa batian sartu, itxi eta izozgailuan sartu. Orduan, nik gabonetan oraindik usaidun belarrak baditut. Bai albahaka, berdin egiten galdugu gure mentak ere, badakit ez duzuela usaintzen gal, baina haze usai goxua duten. Mentak, berdin, moztu eta baitare poltsatan sartuko ditugu. Nik hori egiten dut, bai albakakin, bai mentakin, eta gero tipulina. Tipulina hau ere gero barazkian pureak eta egiten ditugunean itxian, berdin. Hartu, moztu, poltsa batian sartu, itxi, eta orduan, nik hau egiten dut, lehen perrejilakin bakarra egiten zen, baina orain ja nik bezero asko ditut hori egiten dutenak. Hotzakin ondatu baino lehen, gure izozgailuan sartuko ditugu. Eta gaurkoan ja bukatzeko kontatuko dizuet, egia da udan gure jardineretan piztinak direla, makak direla, belarra beti ondatu egiten da. Orduan, berriro hazi pixka bat botako diogu, gure belartia txukuntzeko. Orain, udazken negu aldera botatzen badugu, ez da oinen askarra ateratzen, baina sustrai goxo-goxoak egiten ditu, ongi ateratzen bada sustraia, gero berritzen da. Orduan begira, ikusteko nik hau, orain dela 4 aste bota nuen. Belarra zila, eta nola egin duten, oso erresa. Lurra, beti bezala, garbila txukuna goxo-goxo, besterikan gabe, belarrazi pixka bat botako dugu, banatu egingo dugu, pitin bat zapaldu, lehenbailen ateratzeko, eta gero, oraindik txorillak eta badaude, txorillak ez hori kentzeko, lur pixka bat hartu, gainetikan, justo gordea zilorian, gehiago ez dugu bihar, pixka bat gorde, ureztatu dudarikan gabe, eta hau izango da udazkeneko azkeneko lana. Gaurkoan onaraino iritsi gera eta bukatzeko esango dizuet. Gustukoa duenak baratze eta jardina ematen du da berrian lan pila bat dagoela egiteko, baina udazkenean eta neguan baita ere. Txiske, urrengo batian, zehose berria kontatuko dizuet.
Hau, Paloli, ze hore zuri entzutia, ze alaia zean, eta ze gauza eharrak eakutzi dizkiguzun. Eta etxeniteko mukua gaina, eta batzadakan antzako, baina eta honeto. Lanen jarri behar, Loli, nikaso egin, lanen jarri behar. Bueno, lagunak, gurean jarraitu horretu, hemen berak indako tomatiakin, hemen txabil. Oso harro. Asko murriztu zaigu hemen, porque egurra eman dio, baina behitu, Gio ordakaria igual, bueno, ni uste nahi kondo di joala, baina igual batzutan, gio platerea botatzen zunean tomatia, bakizue ur pixka atatzen zaiola. Hoi ez gertatzeko, hemen txedakan nik, hau prestatu daukitzen dugu askotan guzukaldian, eta dakau, erdiraino, pixka gutxio, harto irina, eta beste bieren ura. Eta honekin, tanto batzukin, honituna ligau. Gu gaztetan iten genuna bezala? Bai. Hauza, bota, pixka bota behartzaio. Eta pixka torrek iteuna da, saltzak ligatzia urak beste gainuntzekoakin. Eta orduan, harto irin pixkatekin. Leheno garai batien itezan kon rus. Rusa da, itezan nasketa bat, mantekila eta irin normalakin. Gaur egun harto irina dakau, eta simpleago da, eta errexitea. Eta gaina, hoi prestauta dakazu ukitzia osgailuan, atea, erabili, eta listo. Gio, rus ite genunean, zukaldian ondo tortezan, zatik antesintera, etxian itezunean gio gurin hori, izorratzen jutea. Baina horrekin, ezin hobe. Bueno, eta hemen txein behar deuna da, behitu hemen, nola dakau, tipulina eta baratzuria goxatuta, eta bertan perretxikoa saltatu behar ditugu. Hemen txedazkak. Ustiat erdillakin nahiko, honen erdilla hartu eta honen erdilla, bale? Atea, moztu, garbitu, bueno, garbilak etortzen dira, baten batola zatarra limadoken du, eta listo. Eta ni jungo naizena da, hemen, xerra errusiarra prestatzen, barruan, atakin. Venga, moztuko dugu hemen, ni usten dut prestatuko ditugu 2 o 3, eta gio ingo ditugu gainuntzekoak. Bezala gaur egun etorreko eta ez dugu denbora emango. Hemen txingotena xerra moztu, horrela xe, bale? Ni uste dut gehitxo izango gala eta erdillakin nahiko izango gala. Bale. Eta hemene, holain, eta erdillakin nahiko. Bueno, Xabin, beste antzeslan batekin ebai ibilizea esku artean? Zuek beti ibiltzeat eta gauza batekin baino gehiago, ez da? Hombre, behin hasita ez, esaten dizun. Gaztetan inen ikunak baina ine iziten. Eta kanpora sartzen eta gero, bai, idazten jarraitu dut, eta beste pare bat txiki egin ditugu azkeneko hilabetetan, eta, bueno, aukera eman digute. Bilbon egon geha, pabellon 6-en. Bai? Bueno, antzoki eharra dagoa, politiak izton giroa. Zenba lagun sartzen dian? Ez dakit, egun inguru edola, nahiko txikia da, baina politia. Baina xarmangarria, ez da? Bai, gaina barra dauken oitakoa, antzoki ikona da. Aurretiken hartzezula zerbait, eskarri bat, garagardo bat, eta han eixeita bestera bat ikusten dira. Eta han parte hartu genuen antzerki harinen lehiaketan, 3 telefonoari begira izeneko obratxo batekin, eta oso pozik. Eta gero Donostiko poltsiko antzerki jaialdian ere, sari bat eman ziaten, beste obra txiki bat egiteko, eta horreako egin genuen famiglia idatzetakoa. Nola? Famiglia. Bakizu, hola, pixkat italianoz eta la famiglia, pixkat. Ez da iruditzen, bueno, zure ez dakit, nahi sartuko baino. Familia, pixkat mafia dala. Ala izatea. Batzutan bai. Nei hona tokatu zait, eta gagit. Nei hona tokatu zait, baina bai, pixkat mafioso kea. Bai, eta gaina familia, gu esatean abeti, ez da? Lagunak zuk aukeratzen du, familia tokatu ite zaizu, ez da? Ala izatea, bai. Eta bi hoiekin, eta gustora, bueno, eta esan duzu saria gaina jaso zen dutela. Bai. Proiektua aurkeztu nuen, eta beka bat ematen dute urtero, poltsiko antzerki jaialdian, obra txiki bat aurrera eramateko, eta beraiekin estrenatzeko. Eta iazkoan erone jaso nuen, eta hortik abiatuta. Eta egon gara gero, Donostiko taberna ezberdinetan egiten. Poltsiko antzerki jaialdiak hori dauka, tabernatan egiten da. Zerta patuko dugu antzeslan hori ikuste jute gehanean? Bida da, aita eta alaba baten harremana, autobus parada batean. Esterik gabe, bakizu autobusaren zain dauden horretan, eta batzuetan itxaroten gaudenean, tentsioagatik edo hasten gara behar ez diren gauzataz hitz egiten. Trapuzarrak astintzen, eta alaxe hasteia, ez, aita alaba horiek. Hasten dira trapuzarrak ateatzen, autobusa etortzen den arte. Eta, hori, familiaren inguruan, eta, pixkat hori, mafiarekin lotuz, nolabait, ez da? Alabak usten du, familia mafia dela, Joseba. Hor bada momentu bat gaztia ezen nian, eskola bukatzen ari zean nian, 13, 14 urte. Nire bai, amakin gaizki eramatea, ez bestia, beti herrita iteizu ez, dakize. Eta aita garbi zantzitxan, Zitezu, amataz kexatu itezea? Zantxan, kusiko zu, bikotia botatzen zu nian.
Hau de Carlos, hau. Eta, egia esan, ama galdera asko ite zituen, baino... Oina izkitu intzea amakin, eta. Jo, baina ama egizton kolega, eki. Etzia, galdera ikite. Bai, egia da, adinarekin gurasoekin harreman aldatu iten dala. Bai. Familiarekin orokorrean. Bai, da, oza, zoi bat hor momentu batutan, musio emateatan, akostatzen zaizula matxo, eta esatek gaia, ama, zer da, hau, zer da, hau. Emozionalki pixkat geha, hoxe. Ba, motxak. Ez, onere kasuan behintzat. Bai, nire bai. Ai, ama. Asko maite zaituete, ama, eta, nean aia, danak. Dudi gabe. Eta zengo benun behai gabe, askotan. Hombre, geho danetik gertatu da, geho, jo, ni gertatu zaite, lagunen batekin da. A ber, danak ez daka esperientzi berdina etxian ere ez. Osa, kalian esan dezuna bezala batutan ardi sentitzen zela, ba, etxian ebai, ba, segun... Karo, etxean ere ardi beltza. Izan laike, Ni izan daiz nire familiko ardi beltza, Joseba. Pentsa, denak enpresa bateko langileak izan dira, aitonazukan enpresa, eta denakan, ibilia, bat edo beste, kenduta, baino. Eta ni baleta ikasten hogeiten ez urtekin. Izango eneiz, ba, familiko ardi beltza. Izango eneiz. Ardi beltza baino, garbi dazkana gauzak. Askotan, askotan etxean lanian bokatzezu, tokatu zaizulako, ez nahi dezulako, ez da? Bueno, zure kasuan zuk jarraitu ez aitan bidea eta, baina gustatzen zaizu, gustatzen. Bai, a ber, ni aitan bidea inu, baina nire obradore erik inu, baina bai, beti nik txikitan mekaniko, nahi nun izan. Bai? Mekanikoa. Eta iten zertako, zure motorra azkarro joteko? Baina, bueno, jarraitzen dezu, zaletasunen arte bai, baukazu motorra zaletasuna badakat. Ez zeiozu horri Baina enai mekanikoa, bueno, nire gauzatxoak ditu, nire motorrian da gauzak eta baino... Nea naia bezala zea hor. Baino esain beste. Nea naia da mekanikoa etxekoa. Bai, Eta motorzalea eta rueda zalea, esate nik. Hala. Ruedak dauzken edo zin gauza. Burrunda salia, ez da, azkenian, gasolina salia askotan, muen bateriakin. Baina nire ondo etortzen zaitu, Ze nik ez daukat ideike mekanikaz, orduan, kotxe izo ze pasatzen zaionen. Venga, anaiek. Ba, beti onberdu etxean. Nire askotan, betu obradoren, Ia, hobeto pasatzen dut, manteinu lanak iten, kroasan egiten baino. Ba, azkenean makina hau izorratu eta, ostra, korrea hau puzkauzea, ba, korrea eskatzen dut, eta han gelditzen desmontatzen, da bestia, eta ondo pasatzen. Erra. Bueno, hemen txe, inbiar deuna da, xerra hau epregitu, hone betu zeitxura hartu duen, ba, honei botako joken adek, rematatzeko historia, gatza eta piperra ere bai, botako joko, bale? Gatza eta piperra jarri, puntxuan jartzeko, ingoikena tomatia ere bai daztatu, ni piper pixka botazio leheno, baina tomatia berbadu gatza pixkat, esan. Eta mendikan ingotena da, hau hemen utzi, hau pixka garbitu, xerra, errusiarra hauek pasakoitut, hogi xeetura, eta hogi xeetutikan, bagoaz pregitzea. Bale, ba. Bueno, Xabin, etzekiat, ze prestatzen degire... Baser, animali baldazkazu edo... Batatza bakarrik, no zela kasu zehazki. Ez, oioak baitut. Oioak? Oioak, oioena da, gizton deskubrimentua, Bai, ez da. Ointxe zazpi oio ditugu, 6 arrautza egunero, 12 erdi bat. Bueno, egun guzti arrautzak baten, baina ze arrautzak. Ze arrautzak, guantxe zande. Oidiek bai benetako arrautzak, Eta ze jatorrak oio gaitu, lan askoik ez du ematen. Eta bere lekun, txintxo, isilikan, oiarra esaldakako, izan esaldakako. Oiarra, beira, etxe horta junginanen oiarra bat zegon, oianeko zarra zegon, eta guain ez daukagu. Hilintzan zardarez gaixoa. Katxi lamar. Baina, bueno, beharrik ez dugu, Beharrik ez dugu, segure goiok nahiko... Arrautzak bateko dazkazu, Bai, aber hau. bai. Vale, aber hau. Itxura eharra. Bueno, hemen txek, gaur egun badator. Minutu badakau. Ez digu ematen denbora Errusia xerra hauek pregitzeko. Ordun, ingo deuna da. Xerra bi hauek pregitu, huelta eta huelta, eta guantxe gatoz, plateratzea. Ai, ama, lagunak, dana puntxu-puntxuan da gau. Hemen txe, loditu zaigu pixat. Ingo deuna da, oia jarriko jo. Oitxo bat jarriko jo hemen tomatena. Azpin. Zan dugu hau bertan sartuko deula, baina honei, guain, 30 segundu gehatzen zaizkio. Etxian alde zu eutzi, prestatuta, tomatetan jarri. Amaiketako aitea jun, da geho txakute zetenien dena prest. Baina, bueno, guain pixka dotorio jartzeko. Ingo deuna da hemen. Haze tomatea indizun da. Buah, razio bat ingo jau, eharra. Eundoko tomatia indek, eundokoa benetan, txoakei gabe. Kenean tomatia, raiatua, tipulina, eta batzu ja. Jo, gatza eta piperra, oreganuena, hoi bakoitzak gustatzen zaion bezala. Zalia laiz. Espezia zalea eta oreganoa batezea. Buah, eharra indiu. Horrek katxopo, lehenoko katxopo bat indilik, Bautek guantxe zandek egila. Desberdina, hau Errusia zerrakin, xamurra egongoa, uare bai, baino desberdina. I, hau razio gara, hau platera jateikenak, ez dik aurrenengo platerik behar, Igual postriare ez. Bueno, Xabin,
sartzen ganean primeran, nola jarri behar dugu? Ardibeltza jarri tateatzea ja, saioa? Bai, ez da gintzaile, Primeran gainera doakoa da, hori telebistan jarri edo interneta sartu, eta ordenagailuan, edo mugikorrean ikusteko moduan, eta ardi beltzak, bai. Bost ataltxo, kolpetik ikusteko moduan, Joseba. Bata bestean zen, ordu laurden bat, ordu tardin, ordu talaurden. Dokumental bat ikuste bezala. Vale, ba... Ipa gaur atxaldeko plana bazu. Bakizue. Ni uste gaur, hemen enaran zoiona dira, eta uste tragoska bat hartu beharko deula, gure zuzendari zoiona dira, eta... Eska hona dezu hemen, Bai. Txerifa. Ezin hobe gaude behakin. Bueno, lagunak, hemen gure gaurko errusiar xerrak barruan atakin, tomate eta guzti. Nauzi, jarraitu goxatzen, urren urtean zoze berria balimakak hemen itxungo. Oida, eta naiz, jatea balimada, Bueno, agur lagunak. Aio.